Mila esker guztiei etortzeagatik, mila esker ere Biltzarre elkarteari eta Krudvigen lagunak elkarteari ekimene hau antolatzeagatik. Arratsaldeon, Alejandro Zobaran naiz eta historiek ikaslea esan duen bezala Patxik, ez? Nire hitzaldia da Federikoren joankizuna lerro kronologikoan. Horrek zer esan nahi du? Federikok badauka joankizun bat dela realitate materializatu bat ja pasatuan dagoena eta guk registratuko dugu memoria bezala. Memoria bezala registratuko dugun hori da Federikoren biografia edo bere bizitza, ez? Orduan, nola fase ezberdinetan persona ezberdina den, bereizi dut bere bizitza 4 alditan garatuko ditudanak orain, ez? Lehendabiziko aldia deitzen da, deitu diot paideusiz eta autodidaktika. Zergatik, zeren da bere umearoa eta bere nerabezaroa. Bera jaio zen 1921ean, Getxon, bere ama da Getxokoa, jatorriz Burebakoa, eta bere aita jatorriz Alemaniarra. Federiko 3 urte dituenean joaten dira bizitzera Bilbora, eta han egiten ditu ikasketak hasiera batean eskola frantsesean eta ondoren eskola alemanean. Eskola alemanean ikasten du alde batetik, ikasten du frantsesa, alemana, gaztelania ere menperatzen du, eta ulertzen du Alemanian darabilten nazioaren kontzeptua, dela faitu kultural bat. Nazioa haientzako da fenomeno kultural bat, eta garrantzia handia ematen diote greziar kulturari, eta bide horretatik ikasten du greziera zaharra, eta momentu batean ere egiten du ariketa bat, nola esan, zenbat denbora daukagu bizitzan eta zenbat ikas dezakegun. Orduan konturatzen da oso denbora gutxi dela eta martxan jartzen du plan oso pisutsu bat gauza guztiak ikasteko edo behintzat irudi orokor bat egiteko. Horrekin batera ikasi zuen euskara bere kabuz, bere aitaren iritziaren kontra, zere bere aita burgesa izanik orduko kontekstuan konsideratzen zuen euskara ikastea denbora galtzea zela eta hori dena, ez? Baina Federikok ikasten du euskara bere neskamearen laguntzaz, euskara bizkaino deitzen dena edo berak esaten zuen ondoren sabiniano, eta egin zituen hainbat idazlan, itzulpenak, egin zuen ere konparazio linguistikoak, egin zituen bere lanak berak maite zuelako euskara. Eta gerra piztu zenean, Espainiako gerra, bere familia joan zen Alemaniara eta ondoren Portugalera. Eta ondoren bueltatu ziren gerra bukatu zenean, eta orduan hasiko zen Bigarren Gerra Mundiala eta tokatzen zitzaion Federikori milia egitea, eta frentera joan ez izateko hasi zen biltzen diplomak, menperatzen zituen hizkuntzen diplomak. Eta horrela, bilatuz diploma bat euskararena, kontaktuan jarri zen Euskaltzaindian. Erakutsi zituen, eginda zituen lanak, eta hor hasi zen, hortik sartu zen Euskaltzaindian, non akademiko gazteena izango zen, eta Azkoeren oso gertukoa. Orduan, lehendabiziko fase honetan, paideusiz eta autodidaktika deitzen dudana, paideusiz da hezkuntza eredu klasikoa grekoa, eta autodidaktika esan nahi du norbere burua formatzea nolabait esateko, ez? Fase honen kontekstu historikoa nolabait esateko da 2 gerra mundialen artekoa,
gero Espainia mailan Primo de Riveraren diktadura, republika eta gerra zibila. Bigarren fasea, hau da, aurreko fasea hasten da 1921ean eta bukatzen da 1951ean. Bigarren fase hau, deitzen diodana gaztetasuna eta kultura, jarriko dugu 1951 hasiera eta 1952 bukaera. Eta da, bere garaia, Euskaltzaindian eta Bilboko Ateneo Berrian aritzen denean, ez? Lehendabiziko urteak batez ere ematen ditu milia egiten, orduan batez ere ekinbide determinantea emango da 40. hamarkadaren bukaeretan. Orduan, kontekstu bezala, da regimen frankista, gogorki mantentzen du egoera bere kontrolpean, represio handia, eta PNV eta republikanoak exilioan daude, zeren galdu dute gerra eta egoera horretan daude. Federico Euskaltzaindian sartu da eta hasten da akademia antolatzen. Eta bere proiektua da akademia bat antolatzea, izan dadintzat euskara tresna bat kultura konpartitzeko. Kultura, hizkuntza bat eta dinamika kultural bat. Esen berez dinamika politiko bat, baizik eta dinamika kultural bat. Eta hor aritu zen baita Bilboko Ateneo Berria elkartean, non hainbat aktibitate burutu zituen. Adibidez, Mikel Di Piktoren elkartea, zeren bera pintorea zen, ere sortu zuen ikertzapen filologikoen elkargo bat, Julio Urquijo izenekoa, hil zenean, Julio Urquijo Euskaltzaina hil zenean, eta baita Euskaltzaindian berak babesten zuen aldatu zen euskararen inguruan bere ikuspegia. Berak ikasi zuenean euskara ikasi zuen eta praktikatzen zuen bizkainoa, baina konturatu zen tradizio literario gehiena zegoela Lapurteraz. Azular, Leizarraga, Jean de Tartas, Etxeberri, etc. Eta berak babestu zuen ordun Lapurtera klasikoa estandar egiteko. Eta praktikan eta gainera bildu ziren batzuk berekin eta ekinbide kultural bat egin zuten Lapurtera klasikoan. Bai eduki zituen aurkariak, adibidez bazegoen personaje oso importantea, zela Horixe, eta berarentzako adibidez esen hori bidea. Egoera honetan, Federico zegoela Euskaltzaindian gazteena, hil zenean Julio Urquijo, bera proposatu zuen Euskaltzaindiako bilerak euskaraz egin zitezen, eta hala onartu zen, eta orduan hasi ziren euskaraz bilerak egiten Euskaltzaindian. Baita kreatu zuen Julio Urquijo seminarioa, programa batekin klasikoak ekartzeko eta ikertzeko euskaraz. Eta harremanetan egon ziren ere frantziskanoekin, eta frantziskanoen kide Luis Villasante sartu zuten Euskaltzaindian, eta bere harrera ekitaldian, 1952an, diskurso bat botasun Federico Krutwig Bilboko Diputazioaren egoitzan, non salatzen baitzuen Eliza Katolikoaren jarrera euskararekiko. Bere legedi propioa baliatuz, esan, zergatik hau
onartzen dena Lituanian, etc., ez da praktikan jartzen hemen. Eta zergatik Gorlizen, Sopelan, eta bar, entzun behar duten misa gaztelaniaz. Non publiko euskalduna ere badago. Horrekin batera, horren ondorioak ere seinalatzen zituen, eta azkenean horregatik akusatu zuten espiritu separatista sustatzeaz, eta ihes egin behar izan zuen, ez? Eta orduan hor hasten da, garai honetan bi tekstu nagusi aipatzekoak, el simbolismo en la plástica, dela diskurso bat Bizkaiko artisten elkartean, eta gero Bilboko Bizkaiko diputazioaren egoitzan, Villasanteren harrera ekitaldian botat zuen diskursoa, ez? Horrekin batera poema batzuk ere egin zituen, baina, hau da gaztetasuna eta kultura fasea, ez? Eta hortik nola ihes egiten duen, abiatuko dugu beste fase bat 1952tik 1967 arte deituko dudana aberria eta iraultza. Orduan Espainian adibidez bai ematen da irekiera bat, zeren konkordatua sinatzen dute Vatikanoarekin, ituna ere egiten dute Estatu Batuarrekin, baina jarraitzen du opresio egoera gure herriaren gainean berdin-berdin, eta orduan hasten da ere generazio berri bat borrokarako gogoekin Euskal Herria askatzeko. PNV-ko resistentzia gudaren ondoren ja zegoen inoperantzian, eta bazegoen gogoa beste gauza bat abiatzeko. Garai horretan juten denean Federico exiliora, hasiera batean egon zen iparraldean eta egin zen oso lagun Felix Likiniano eta bere emazte Casilda Hernaezena, ez? Egon zen denbora bat, gero joan zen Parisera eta hor egon zen, adibidez, egon zen Manuel de Irujorekin, egon zen Handiman Ibinagabeitia idazlearekin, Jon Mirande idazle zuberotarrak, jatorriz zuberotarra, denbora batez idatzi zuen ere Lapurtera zaharrez, Federikoren eraginez. Ondoren denbora bat pasatu zuen Alemanian, non eskondu zen, eukizune ume bat, baina handik bueltatu zen, eta orduan da garaian non bildu ziren hainbat jende, baldintza batzuk Ipar Euskal Herrian egoerari buelta emateko. Ja hasi ziren etako lehen refugiatuak agertzen Ipar Euskal Herrian, agertu zen beste jende bat, eta Federikok hor lagun talde bat egin zuen Francisco Miangolarrarekin eta Marc Legaserekin. Eta kontekstu horretan idatzi zuen Baskonia liburua. Francisco Miangolarraren enkarguz emateko Euskal Abertzalegoari berbizitze bat, ez? Orduan, handik gutxira, eta hasi zen nabarmentzen, baina eta kondino ez zeukan bere proiektua oso zehaztua. Horrekin batera, nola etak bazeukan estruktura klandestinoa osatzen zuen erresistentzia bat, eta nola Espainiako alderdi komunistak ez zuen, bere saiakerak izaten ziren eta infiltratu eta jarri bere zerbitzuan. Eta horrek arazo asko sortu zituen, eta Federico horrekin edo horiek neutralizatzen aritu zen. Haietako bat izan zen, 5. Asanbladako egoera,
Horren aurrean, Federikok publikatu zuen Branka aldizkarian, Txillardegik Bruselasetik editatzen zuen aldizkarian, nazionalismo revoluzionario artikuloa, non asaltzen zuen proiektu edo bai, nazionalismo revoluzionarioaren teoria, zela orduko egoeraren azterketa bat eta bueno, proposamen ideologiko bat. Baita idatzi zuen Espainiako alderdi komunista marxista eren enkarguz La Cuestión Vasca. Liburua azaldu zer gertatzen zen Euskaldunokin, ez? Horrekin batea, lehenago, pasatu zait, fizikaren problema batzuei buruz izeneko artikulo bat aterazun, okeres banaiz, Egan aldizkarian, euskara klasikoan, hau da, lapurtera klasikoan, fizikari buruz, orduko fizika berriari buruz, ez? Bueno, orduan llegatu gara, 5. asanbladara, etaren 5. asanbladara, eta hor, txosten nagusiak Federikorenak dira. Ondoren, aipa daiteke ere, Burgosko prozesuaren kontekstuan, etako ekintza saileko kideek atxilotu zuten Alemaniako konsula. Eta orduan Federikok gestioak egin zituen egoera bidera zedintzat Alemaniako autoritateekin. Hau da, lan diplomatikoa burutu zuen etako biltzar tipiko kide gisa. Ondoren joan zen Argeliara, hori bai, pintzeladak batzuk jarriko ditut, eske bestela luzatzen da gehiegi. Ondoren Argelian, alde batetik lortu zuen Txinako enbajadarekin, Txinako enbajadak ordain zezala Maoren obra batzuen euskararako translazionea. Hori ere da lorpen diplomatiko oso altua. Eta egin zuen etaren delegazio diplomatikoarekin, ez? Argelian ere kontaktua hartu zuen Dominik Wolfel arkeologoaren lanarekin Kanarietako guantzen inguruan. Eta hortik aterako zen ondoren garaldean garatuko zituen ideiak, ez? Europa pre-indoeuropearraren inguruan. Ondoren handik gutxira, bueltatu zen Europara, egon zen Italian denbora bat, eta parte hartu zuen Triesten nazioen konferentzia batean, eta hor parte hartu zuen, eta kontekstu horretan bildu zituen hainbat lagun nazio ezberdinetakoak, etako bere kideekin harremanetan jarri, eta ja handik hortik nolabait esateko ateratzen du informe bat, zela Baskonia, la Nouvelle Europe, Baskonia eta Europa berria, ez? Orduko egoeraren berri emanez nolabait esateko nola zegoen gauza. Gero beste hainbat lan idatziak utzi zituen aldizkari ezberdinetan, eta hola, baina aipatzen ditut igual nagusiak, ez? Bai, hori da, horrekin aberria eta iraultza fase hori definitzen dut, ez? Ondoren, bera joan zen Belgikara, eta han eskondu zen berriz, literatura irakaslesa batekin, Agnes Kaers, eta orduan hasi zen biltzen bere bizitza novela romanzo batean. Belatzen baratza izango zena, ez? Gero, bueltatu zen Euskal Herrira, 1977an, amnistiaren legearen ondoren, eta orduan hasten da beste fase bat, deitzen dudana hemen, zibernetika eta sofopolis.
Zergatik, zibernetikarena Federico lehenagotik ja fijatzen ari zen nola Bigarren Gerra Mundialetik ari zen garatzen zibernetika izeneko zientzia. Zibernetikan aditua zen, adibidez, Bosgarren Asanbladako kide esanguratsua zen Xabi Etxebarrieta. Federico zibernetikaren arazoa azaltzen aritu zen, eta bera baita ikertzen, eta ondorioak atera zituen. Eta ondorioak ziren, hemen gertatuko da gauza bat. Garatuko da lan automatizatu bat alde batetik roboten bitartez, eta beste alde batetik lan intelektual automatizatu bat softwarearen bitartez. Orduan, horrek aldaketa batzuk ekarriko ditu, eta izango da, egongo dira humanoak sistema automatiko edo hoien gainean egongo direnak, eta beste asko gehienak egongo dira horren azpian. Eta orduan horrek aldaketa bat ematen zuen guztian. Eta hori ikertu behar zela, eta horren aurrean aurrea hartu egoera horri, ez? Eta orduan berak exiliotik etorri zenean, garatu zuen diskursoa zen euskaldunok greziar kultura gure egin behar dugu garatu eta roboten gainean egon. Eta bueno, hori egin aldezaguntzat lan egin zuen. Etorri zenean eta aldendu zen politikatik. Ja politika mailan berak ikusten zuen egoera zijoala bera uste zuen bezala joan behar zela, eta aldendu zen politikatik. Politika aktibotik, baina kulturatik ez. Egon zen Euskaltzaindian, literatur sailan, baina handik gutxira Jakintza Baita elkartea kreatu zuen, elkarte helenista bat, helburuz greziar kultura hemen presentzia euki zezan. Eta aldizkari bat editatu zuten, Hierax aldizkaria. Aldizkari hori greziar kulturakoa da, kulturari buruzkoa da, eta atera zutenean, adibidez, eragin handia zeukan Grezian. Grezian ateratzen zenean aldizkaria, ordu erdiko programa bat emititzen zen, audientzia altuko orduetan, Greziako telebista kate nazionalean, ez? Eta hemen ez da ezagutzen, ia. Horrekin batera, garatu zuen Sofopolisaren ideia. Sofopolisa, nolabait esateko, da hiri bat jakintsuena. Jente bat ezagutza eta ikasketa eta alako gaitasun handiko jendea non bizi den, da unibertsitate moduko, unibertsitate sistema bat, goi mailakoa grekeraz, hasiera batean planteatu zuen Euskal Herrian, ez zitzaion kasu handirik egin, eta gero planteatu zuen Europan. Eta Europan Greziaren bitartez, bai garatzen hasi zen, baina azkenean esen hor dago proiektua ondino. Eta, azkenik zentzu horretan, politika aktibotik atera zen, baina adibidez babestu zuen Jose Maria Gorordoren iniziatiba Euskadiko komunitate autonomoaren hiriburua izan zedintzat Bilbo. Eta bera hil zen 1988ko azaroaren 15ean. Urte horretan ere egon ziren hauteskunde batzuk, eta Federikok babestu zuen Euskal Herritarroken kandidatura. Eta ondoren, egun horretan hil zen, eta garai horretan aipatzeko lanak, edo idazlanak,
pues, La Nueva Baskonia, zela aurreko Baskonia estudio dialektikoaren gaurkotxe bat, zibernetikaren garaiari egokitua, horrekin batera Belatzen baratxa novela seriea, aipa daiteke ere ipuin liburu bat, Egibarziaren ipuinak, Garaldea liburua, Computer Shock, Computer Shock Baskonia año 2001, grekeraz to helénico Zauma, el milagro griego, eta gero Bilbao, años 40, en torno a Resurrección María de Azcue y Blas de Otero, eta gero baita Años de peregrinación y lucha, dela liburu postumo bat, ateraz 2014 garren urtean, ez? Orduan, honekin guztiarekin, saiatu naiz pintzelada batzuk jartzen alde ezberdinetan ikusteko Federikoren joankizuna. Joankizuna da Federikok sortu zuen hitza denboraren kontzepzio berria uler dezaguntzako. Berak azaldu zuen nola etorkizuna, fisika berriaren arabera, dela etortzeko dagona. Ondino ez da reala, baina imagina daiteke, eta ondoren hor ekinez, baina eragin alda realitatean. Ondoren, behin materializatutak dauden gauzak, orduan bilakatzen da joankizuna eta badoa. Eta hor ezin da, da beste denboraren beste forma bat, ez? Eta hori da azaldu nahi nuena. Galderarik ez edo zer. Bai, ia Federiko nola konpondu zen bere garaikide ziren euskaltzaleekin, euskaltzaindia bueltan eta zebilen jentearekin. Gaztetan adibidez hasi zenean euskaltzaindian oso ondo. Berak esaten du Azkuerekin lagun mina, Julio Urquijorekin ere oso ondo, bai izan zitzakeen arazoak edo diskusioak, berak egiten zuen kritika bat jebismo delakoari. Jebismoa da ideia zeinaren arauera euskara da gauza bat baserriko munduarentzako eta hola, ez? Eta Federikok defendatzen zuen euskara izan behar zela goi mailako kultura garatzeko eta hiriko bizitza normalarentzako, ez? Eta orduan, claro, orduan bazegoen tradizio garbizale bat lotuta nazionalismo aranistarekin, eta gainera, garai horretan, PNV-ren ingurukoak asko exilioan zeuden, Federiko zen zeozer berria, orduan batzuekin, harremana, ez nuke esango, jakin gabere ezin dut esan dagoenarekin bai ditu polemikak jende ezberdinarekin, eta adibidez, badago komentario bat egiten duena, berak egiten duenean diskursoa 1952an, Bizkaiko Diputazioan, han erabiltzen duen diskursoa lehendabizi bidali zion Jokin Zaitegiri zela paisa. Ondoren exilioan galdetu zion Jokin Zaitegiri ea gutuna jaso zuen, eta Jokin Zaitegik esan ezetz. Baina, bera hil zenean, bere artxiboetan agertu zen gutuna. Hau da, gezurra esan zion Federikori babesteko eliza. Izan zela zuzenean seinalatua Federikoren diskurso horretan, ez? Aipatu zuen inoiz, ezer dela eta saletu zen horren beste euskal
euskerarekin eta euskal munduakin, gurasoak euskaldunak ez baziren eta Bai, aipatu zuen inoiz? galdera ona. Ba, nik ez dakit esaten, hori badakit ikasi zuela bere neskamearen laguntzaz, bera familia burges bat bizkaitarra, garai horretan, eta neskame asko ziren euskaldunak, eta bere neskamearekin ikasten zuela euskara. Nik imagina dezaket, baina orain esango nizukena litzateke nire interpretazio propio bat historikoki ezin dudana babestu ere, ez. Ez duzu pizkat hitz egin amaierari buruz azken urteak, ez? Hor egon zen Berastegi kalean, Antuñanok utzitako pisuan, Antuñanori esker, ekonomikoki pizka bat laguntza gutxi eduki zuen. Horri buruz zerbait? Ba, ni horretan ez da sartu ere, hori uste dut ez dela interesantea. Niretzat behintzat, bai, ez dakit. Ni bakarrik esaten du, pizkatolako pertsona bat, azken urtetan, ze esker gitzi, ez da? Edo ze... Agia, bai, nire ustez bai gertatu, baina nik beste maila batean kokatzen dut. Nire ustez Federico dago oso maila altu batean gure herriaren mailarekin konparatua, eta orduan berak esaten zuen, adibidez Egaña jaunak pasaden asteburuan bere artikuluan aipatzen zuen nola santoiak seinalatzen zituen, eta claro, jartzen zuen hankaz gora hemen ezarrita zegoen guztia, baina berak egiten zuen ez bere egoagatik, baizik eta bere ezagutzengatik bazekien herrialde normaletan dinamika kulturalak forma batzuetakoak zirela eta hori ekartzen saiatzen zen. Baina hemen bazeuden adibidez tradizionalista oso gaizki planteatuta zegoen eta horrekin bazegoen ankilosatua sistema sozial bat. Eta karo, bera etortzen zen, zalantzan jartzen zuen hori dena, eta orduan normalean zer gertatzen da, hori suntzitzen saiatzen da. Ez zuten lortu inoiz bera suntzitu, orduan egiten dena da damnazio memoria bat. Bai, adibidez, gaur Federicoren 100. urtean, ez dakit Euskaltzaindiak zeo zer esango duen, baina Euskaltzaindia existitzen da Federicorengatik. Eta horrekin batera, anitz eta anitz gauza. Mila esker.